Zinuri pausiaten, hori, bombardak eta dalata, ez da? Hori aniatu politxe da. Komila zen Juan Barri, ondinok, galdelengo komila zen eguan, seminario txikiz izatatzen da, batxiller dut ez, ez da? Gero zan unibertsitatea, filosofia eta teologia eta horra. Ni nire lehenen urtien izango zen. Bigarren mailarako nintzen ja, neusitxu bera. Eta historia. Jesus jazien irakasliek. Kasualidadez, hori seminarista bazan, ja neusitxe zal, bueno, ez eukela honinok urterik, abadeitzeko, urte beti zen, eskolak emoten. Historia. Los rojos separatistas, en su vergonzosa huida, incendiaron las ciudades de Eibar, no sé qué, no sé cuántos, Durango, Guernica. Liburu, zata hoxe irako. Líder. Este izedan esango dut zen, baina, a ver, callaste, ¿qué quieres? Pues que esto no es así, no es verdad. Cállese. Dios. Bizar, etxera. Entzeno ban, ez da? Deitxu hioztan irakasle horrek, deitxu hioztan. Beri izena da, Laita. Santanderko esan ganera. Santander bertako esan. Eta, oye, ¿por qué me has dicho eso? Egon ginen, ordu beti inguru egon ginen berretan, ez da? Daneko eguntxe, zartzua zen, gauzak, bombardak eta gogoratzen. Orduan bier badak gauzak egin, gogoratuko nintzen, ez da? Dagen, ordureko ganera bereizten nekixen, zer zan neuk ikusitxekue, eta zer zan nik entzundakue. Bereizten banekixen. Ez da, betxo hau, neuk gogoratzen ondo. Hau, haitxek da makonte uste, baina hau, holantxe da. Eta Gernikako ebe, Gernikako ebe, nik enitzen egon. Egon nintzen handik urrien. Ibarri, ez da? Nik ezinik esan, ez da, baina bai, entzuten inozen zara, eta gero, danak, da bertan egon zinapeo, eta Guillermo gantxe bazan. Guillermo gantxe bazan. Osa, Guillermo, esan zen, baina danak, dinu eba, bombardak eta izan. Eta duranoko eba, neu, gixagoa. Zer gizan, baina, hain egozan, konbentziure, bestetara izan zala, ez da? Hori guzorra, hain egitzat hartu eben zegoen, eta sinistu ostan, ez da? Gracias. Esan hausartu, hausia itxera baino. Urrago klasien, se suprime esta lección. Bueno, ez hasei horretarako esan kutzi. Asko izan hori, se suprime esta lección.